iruditzen zait falta ateratzen duenean, Eibarra egiten duena da atzera movimentu gutxi, geldik egoten da, eta hor igual bat zegoen Mariano Jokos kanpo lehenagotikan. Zer, Joseba? Ez, hemen aurki ondoan irudi bitxi ari garela ikusi besterik ez dago Eibar erasoan doanean, eta batez ere Lantzaren egaletik Manis Mandiola beti altxe egiten dela, eta beti nolabait baloiari jarraitzen diola. Bai. Eta marrazainak gaurko honetan Manis Mandiola baino askozaz ere txikiagoa da, eta marrazainaren atzetik joaten da korrika, eta han ari da eskuak luzatu, eta ezin batean, behin eta berriz ari zaio marrazaina esaten esertzeko. Bai, barkatu Joseba, Hoixe, hala da. Falta ateratzerakoan aurreratuta zeuden 3-4 Mariano bera tartean, eta bai, Marianok ikutzen duenean bere jokoz kanpoko adierazi du ondo marrazaina. Bai, oso ondo, irudia hona da, askotan zalantzatiko, irudia honak, ez? Zalantzatik ateratzen dira, eta askotan zergaitik eta nolatan pitatu dut, eta eta ala izan da, bai. Eskatorren. Anuntzia taleian, azkenean berak eraman du baloia, hor da Kanariarra, nero kendu egin diote, horra sarratu egin da Lanzaroterekin. Eta sarratu ia uste eta marra txartel ikusi ditula urten. Eta no jokatzen duen ikusi, bera ikusi nolakoa dan, eta taldeko txartel gehiena ikusi duen jokalari izateko. Harrigarria da, bai. Kijera. Xili-xilik partidon bat egiten da Iñigo Ros da. Bai. Ondo kokatuta, beti izan du berak, Sanzen hau Javier Rosonen anaia, eta hau Javier Ros, Sanzekoa gazteagoa. Bai. Eta honekean jokatu zuen, eta berdina ez beti leku honak hartu, pase gutxi galdu, bere Euskarri hor pivote lanak egiteko aproposa, Lombrainarekin batea horiek benetan hor pasatzea oso zaila da, esperientzia asko gainera. Kornerra atera du itxitxia, atezainak berriro kornerrera. Bai, konfiantza eman dio Manisek, albistegi aulkian utzita, eta partida serioa, oso serioa egiten ari da, Naparra. Beste korner bat, berriro itxitxia lehen zutoinera, orain honetan Astrainek urrundu du, Barranko, Osasunak baloia urrundu, baina ez zegoen inor goian, dena defentsa lanetan. Moises, baloiona Marianorentzat, ea zer egiten duen, kontrolatzea lortu du Manuel eman dio, eskuin egaletik Manuel, baloia aurrera bota, jokalari ikusten da, azkarra, hanka luze hoiekin, hor ikusi da, baloia ikutu aurrera eta abiaduran, abiatu. Minutuak aurrera, Gota Mairugarren militura iristen, eta irutzi zaite Eibarrek, momentuz gauzak ondo egiten, arazo handirik gabe atzekalde horretan. Baina gol bakarreko aldearekin. Betikoa. Jokaldi bat nahiko esaten da, falta badela edo korner badela. Irutze Manisek aldatuko duela. Baten baita ere aldaketak... Bakarra egin du, ez da? Bai. Partidua nola ipini da, eta ikustu balima da horratzean ondo kokatzen dela, lago junior olako jokalari batetzako aproposa igual, ez? Bere abiadura aprobetxatzeko, eta erdia momentuz ondo lan hona egiten ari da, ez dago arazorikan. Horre Lombrainak eta Arrosek usten dut ondo moldatzen nahi diala, eta ez dago horre arazori. Lanzarote, pasea Juan Dominguezi, jokoz kanpo. Lehenkoan. Etorri da bezala, kontrolik gabe. Eta hortarako esaten nuen, pixkat abiadura aukiezkeo, pixkat baloi etekin gehiago. Hortxe. Lombraina, barrutik eman dio pase altunari, ondo moztu du Osasunak, Bari. Anuntziata. Alboko saketerako du Promesasek. Juanan, Manisek entzun dizu, Lago Junior berdeguneratuko du. Juan Dominguezen ordez, seguraski? Bai, nik usten du baiet. Lanzarotek beti zerbait ematen dizu, jokalari arriskutsua da, uitzeit Juan
Hortxe aldaketa, eta bai, Juan Dominguez Otaegi dutxatzera. Laxe da, beste bustialdi bat hartzera, oraingo honetan ur beroarekin, eta berdeguneratuko dena Lago Junior izango da, 15 zenbakiarekin. Bere hirugarren partida izan da gaurkoan, Juan Dominguezen hirugarren partida Eibarrekin. Eta hortxe aldaketa. Txaloak zelaia utzi duen jokalariarentzat, baita Lago Juniorrentzat ere. Eta Merinok ere azkar batean egingo du hirugarren eta azken alketa. Postigo izango da zela iratuko dena. Lehenago albotik atera du Eibarrek. Hor da Lago Junior, Ekik moztu, Mariano, Manuel, Lurrera, faltarik ez. Luza jokatu nahi zuen gero Inigo Rosek, azkenean lortu du baloia egalera eramatea, Nacho aurreratu zaio Lanzaroteri, Astrain, Barranko. Lanzarotek berreskuratu du baloia Eibarrentzat, aukera izan dezake, badu leku aurrera egiteko pasea txarra. Dena alde zuen eta pasea txarra izan da. Eta Manisia barrura sartu da. Hor, Miguel Merino ikusten dugu. Eta jada azken aldaketa eskatzen Marcosek utziko du zelaia, esan bezala 14 zenbakiarekin Merinoren azken apostua postigo izango da. A ber, zer egiten... Postigo atzelaria. Bai, ikusiko dugu, zer egiten duen, ez? A ber. Igual... Eki egalera, edo... Hiru atzelarikin jokatu. Eta egalak pixka bat... Nacho aurreratu. Postigo... Astrain eta Eki hor utzi, hirurak eta... Luze jokatu du Ekik, Manuelen bila, balin aurreratu zaio. Kijera, baloi luzea, Lago Junior, barikatzean utzi du. Postigo, zelairatu berriak, Astraini eman dio, anuntziata, bultzakadatxo bat eta falta. Miguel Merino, Osasuna beko entrenatzailea, Osasunako jokalaria izan zen. Juanan, ezagit zure garaikoan gazteagoa izango da. Gazteagoa. Barkatu, Baina koinzituko zen duten, edo... Bai, baina gazteagoa. Madrildarra, garai hartan Madrildarra asko zituen, Castañeda, Merino eta Osasunak. Real Madridik etorritakoak ere bai, Spasic kasu. Bai. Juveniletan egondako baita ere, demoraldiak egin ditu baita Osasunako juvenilak entrenatzen baita ere, eta etxeko asango genuke, nahize Madridarra izan. Bai. Etxeko. Minutuak aurrera, 7 minutu eta luzapena ipuruan partida bukatzeko, bat eta hutsekoarekin, emozioa badugu, baina jokuan baino gehiago markagailuan, ez? Osasunak ez du sortu arriskurik, bigarren zati honetan. Bigarren zatiaren hasieran Torresek egindako jaurtiketa bat, baina gero ia ez dira iritsi. Bi aurrelari jarri ditu zelaian Miguel Merino, kala ere ez dute aukera handirik izan. Euskat interpretatu egin behar jokalarik barruan interpretatu behar dute, Osasuna nola ipini den, nola jokokatzen den. Eta... Hor da Eki, Lago Juniorren presioa, fresko dago Lago Junior, azkenean atezaineri eman dio, Astrain. Anuntziatak ezin baloia kontrolatu, Raul gainean. Nacho joan zaio gainera, Nachok moztu, Mariano, baloira iritsiko da Mariano, Raul gaineanek kendu dio, biak lurrean, alboko sakea azkenean, naparrek aterako dute. Mariano, area barruan, bueltardia ematen ez diote utzi. Lanzarote defentsan, Nacho, Lurrera, Raul gainean. Ateko sakea.